Mocha.info. ¡No es COVID! ¡Es capitalismo! Urte bat igaro da pandemia hasi zenetik eta lab sindikatutik abiatu dugu dinamika bat salatzeko prekarizazioa lan munduan. Gaur Iruñan atera gara bereziki elikagai merkataritzako langileen lanbaldintzen duintasuna aldarrikatzeko. Langile hauek pandemiaren garaian egon ziren egunero lanean, esentzialak diren zerbitzuak betetzen, lan zama handiagoak betetzen, eta ez dute beraien soldatak, ez beraien lanbaldintzak hobetuak ikusi, ez? Bitartean patronalak hirukoiztu dute beraien irabaziak, eta instituzio publikoetatik ikusi dugun bakarra izan da nola pandemiaren garaian ere jaiegunetan lan egiteko behartuak izatea, ez? Mezua da langileak haserre daudela, naskatuak daudela, baina oso pres antolatzeko eta borrokatzeko, eta beraien lan baldintzako betu arte ez garela geldituko. Gora borroka feminista! Gora!